denoi. Koldok esan bezala, ni Aitor Zebidan ez naiz. Nire ikerketa arloa natur eta osasun zientzien arloan dago. Orduan, bazen praktikan jartzea disiplina arteko harreman hori, ezta? Orduan, esan bezala, hasiko gara lehenengo mahai inguruarekin, giza eta gizartze zientzietako esperientziak ikusiko ditugu. Lehenengo 3 aurkezpen txiki ikusiko dituzue, eta gero mahai ingurutxo bat ingo dugu galdera ezberdinei erantzunez, ezta? Orduan, lehenengo Gari Otamendi bere esperientzia kontatuko digu. Gari dantzari eta musikaria da, Añorgako Arkaite eta Donostiko Argia taldeetan aritu da, ezta? Naurra zinenetik, eta dantza.euseko kidea da, eta haren eskutik komunikazioan aritzen da lanean beraiekin, Gipuzkoako dantzagunean. Orduan, entzungo dugu lehenik eta behin Gariren esperientzia, eta gero egingo duguna da, nahi mazute, esperientzia bakoitza entzun da gero, galderatxo motzen bat balin badago konkretua aurrera, edo estela utziko ditugu gero mahai inguruan galdera guztiak erantzuteko. Ados? Bale, aurrean, nazunean. Bueno, voy a... hemen daukat... bale. Bai. Bale. Bueno, orduan bitara, monez. 6 minutu, ezta? Bai, nik esan du moduan dantzaria eta musikaria naiz, jende horren ohituta egon banago, baina hizketan ja beste kontua da. Ezer baino lehen eskerrik asko, gaur ona gonbidatzeagatik, eta esan duzuen moduan Añorga auzoan egindako pare bat esperientzia kontatzera nator. Gaur kontatuko dizuenaren aia puntua izan zen UEUk martxan jarri zuen irakaskuntza online masterreko ura, master amaierako lana, eta nolabait balio izan zian lehenagotikan pentsatuta edo askoren artean pentsatuta genituen ekimen hauek paperen gainean jarri eta sistematikoki relatatzeko. Hala ere, ikerketaren ikuspegitik esan dezaket lan hau nahiko aspaldi hasi zela. Aitorrek esan duen moduan, aurra nintzela hasi nintzen Añorgan dantzan, eta handik pasa nintzen Donostiako Argia taldera, eta han aurra edo nerabean nintzenetik Juan Antonio Urbeltz eta Marian Arregiren ikuskizunetan aritzen naiz, baina ikuskizun horiek egiteak beraiek egindako ikerketa lan guztia astez-aste hartzea dakar. Orduan, ez dakit, orain oso modan dago work in progress hitza, hori esango nuke aurra nintzenetik jaso detela. Eta era berean, dantzan.euseko hasieran erabiltzaile, gero kide eta orain lan gehiena izen aurrian hildo berean jarraitzen dugu lanean. Etengabe edukiak bilatzen, argitaratzen eta lan hori egiten. Orduan, nolabait horrek narama ikerketa eta sormenaren arteko niretzako zirkulo itxi horretara, niretzako oso estu lotuta dauden bi kontzeptu dira. Ikertzen dugunean ezinbesteko iruditzen zaite sormen aplikatzea, eta era berean sormen lan bat egitera goazenean izan holtzarako edo izan herri ekimen baterako ikerketa beharrezkoa daukagu. Orduan, gu beti kontzeptuetan ibiltzen gara, eta horregatik aipatzen duen sortu bir gaitu, hori batez ere tradizioaren munduan guretzat oso lausoak dian kontzeptuak dira.
beti gabiltzalako beste iturrietatik edaten eta horiek gurera ekartzen eta erabiltzen nolabait. Alde horretatik gure lehen gaia ondare koreografikoa da, tradizioetan eta dantzetan dagoen ondare koreografikoa, eta ondare koreografiko horren baitan badaude osagai pila bat. Urbeltzek oso definizioa eman zuen aspaldi eta guretzat oso baliogarriana dana dantzei buruzkoa, eta du mugimenduan dauden simboloak direla. Eta simbolo horiek osagai pila bat dauzkate. Dantzak, arropak, mugimendu koreografikoak, esparru fisikoa bera, hiria, tokia, hori guztia daukate, eta hori guztia aztertzen dugu lehendabizi bere osagai horiek ulertzeko eta gero horiek erabili eta kozinatu alizateko gurera ekartzeko eta sormen lanak egiteko. Eta noski hori guztia dantza edo simboloien testuinguru soziopolitikoa ulertuta guk askotan aipatu dugu, eta hala definitzen dugu egiten duguna beste gauzen artean lan politikoa dela. Luze joko lukeen kontua da, baina bentsat iruditzen zaite kontuan hartzeko zerbait dela. Ikerketaz ari gara, eta masterra egiten ikasi nuen gauza egitakoa, hitz mantra egitakoa zen ikaslearen ingurunea, ezta? Guk orain azalduko izkizuetan bi ekimenak ikaslearen ingurune hortan, nik triangulu baten irudikatzen dudan triangulu horretan dira ikastetxea, familia eta gero bere ingurune soziala, komunitatea hitza erabiltzen dena. Eta batez ere hirugarren esparru hortan landu genituen bai divertimentua eta bai soka dantza. Eta Orrainorgako zenbait erakunde aipatzen ditut, baina aurrerago ikusiko ditugu. Aipatzen ari nintzen testuinguru horretan, dantzen ikuspegi simboliko horren baitan, saiatu nintzen redakzio lan hori egin nuen eta lan hauek praktikan jarri ditugunean edozein eskualdetan edo edozein tokitan aplikatzeko moduko elementu batzuk edo identifikatzen eta erabiltzen. Nolabait esateko, bai gure auzoan edo edozein herritan edo edozein taldetan aplikatzeko modukoak iruditzen zaizkiten klabeak, ez? Hau gidotxo egin nuenean markoa pentsatu nuen, baina oso gehiagizkoa iruditzen zaiten, eta bentsat gako batzuk bentsat bai aplikatu ditugu hau martxan jartzerakoan, ez? Batetikan eta oso garrantzitsua tradizioaren ikuspegi bizia eta gaurkoa, bai? Naftalina oseakin lotzen dugu gehiegitan tradizioa, baina guk tradizioa ikertzen dugunean, nik bentsat personalki ikertzen edo aztertzen duen horretan, esatet, onaino iritsi baldin bada, zergatik iritsi da, eta zeintzu dira onaino ekarri duten elementuak. Alegia, zerk mantentzen du bizirik, ze, ja kadukoa gelditzen den hori, berez dijoa atzera gelditzen, eta atzera gelditzen ez baldin bada, konfrontazioak sortzen ditu, kasu azken urteetan generoan inguruan, ezta? Eta, hori abia puntu moduan. Gero aipatu duan simbolen garrantzia oso importantea da, ikertzen dugunean edozein tradizio eta gero geurea sortu nahi dugunean, ze guk gero ikusiko dugun tradizioak sortu ere egiten ditugu. Beti. Dantza sistemak, alegia ze dantza sistema erabiltzen ari geran, eta dantza sistema horren barruan sartzen dira urratsak, musika, instrumentazioa, koreografiak nola egiten dian, eta hori dena aztertzen dugu. Genero, arrola eta funtzioa aipatu ditut. Hori, denbora gero luzeago aipatuko dugu. Eta hortik pixka bat arketipoak, ez? Zeintzu dian ezaugarri komunak edo izaera komunak edozein tradizioetan bereziki soka dantzan eta inauterian gero ikusiko dugun moduan. Gero oso garrantzitsua egingo dugun hori zer dan, ez? Horregatik jartzen dute ikuskizuna galdera bezala eta ez erritua. Normalean horrelako gauza bat martxan jartzekoan noski ikuskizuna da,
plazan dagoen neurrian eta ikuskizun den neurrian, baina garrantzitsua da erritu izaera erritual hori, eta erritu batek dituen ezaugarriak betetzea. Kode sozial partekatua deitu dioena importantea, eta hor sartzen ditut ikusleak, eta ikusleak erritu horren parte dira. Esan dute ez dira bakarrikan, eserita zehose ikustea joaztenak, baizik eta erritu horrentan parte hartzen dutenak, eta kode hori sortzen ari geran edo martxan jarri dugun hori ulertu behar dute, nolabait ulertarazi behar diogu. Eta bai, aipatu nun, goratzen ez lana egin nuenean eskualdea eremu geografiko ezen, anetzat oso garrantzitsua da, ze aipatzen ditugun ezaugarri komun horietan nolabait esteko bereizgarria edo parte identifikagarriena nire ustez neurri handi batean eskualdeak ematen dugu, eskualde bakoitza ditu bere ezaugarriak, bai geografikoak, bai hizkuntzari agozkionak, esango nuke ez da gauza bera, Bilbo inguruan, Bilboko auzo batean zerbait antolatzea, edo bankako herri baten, esan dezagun. Eta hori guztia ematen digun, nire ustez, nolabaiteko inon aplikatu nahi baldin bada horrelako lan bat, unitate geografiko bat. Pixkate hori izan da, eta gako horiek kontuan hartuta, saiatuko naiz labur azaltzen, zeintzuk zian egin ditugun bi ekimenak Añorgan azken urtetan. Lehenengoa divertimentua da, inauteria, eta inauteri urbano bat antolatu genuen Añorgan, orain dela 2 urte, Añorgako Kultur eta Kirol Elkartearen mendeurrena antolatzen zen, eta pentsatu genuen ekitaldi handi bat egitea baino interesgarriagoa zela, epe luzera auzoa aktibo mantenduko zuten jardura bat, eta gaina aspalditik asko geneukan desira eta gogo bat zen, eta aprobetxatu egin genuen. Inauteria antolatzeko, pixkate oinarritzat hartu genuen Juan Antonio Orbeltzek azken 15-20 urtetan izurritaren inguruan egindako teoriak, berak labur esan da esaten du neguko festak eta bereziki inauteriak izurriteen aurkako konjuroak direla, eta Europa eta Asia osoan azken 5.000 urtetako nekazari gizarte baten baitan sortu diala, eta lehen esan duena tokiko ezaugarriekin. Horregatik aipatzen duen pixkat mendaukat aipatuta testu inguru europar batean zirkulu konzentrikoen figura, ezta? Horre euskerak baditu isoglosak, ezta? Tradizioekin antzeko zerbait gertatzen da. Guk agian mugak ikusitugu orain dela 1 urteko muga geopolitikoak, baina tradizioen mugak zaharragoak dira. Era berean oso garrantzitsua aintzeko baita ere Antxon Lukuk divertimentuaz liburuan deskribatzen duen arte dramaren kontzeptua, nun herritarrak aritzen direnak plazan dantzan, bertsotan, antzerkian eta guzti antolatzen. Eta oso garrantzitsua plagioaren kontzeptua. Guk ikertzen dugu, baina ez dugu ez utxetik ez utxera sortzen. Eta Antxon Lukuk berak garazien martxan jarritako libertimentuak hartu ditugu ere dutzat, eta baita ere oso garrantzitsua Iruinkokoa orain dela 3-4 edo 5 urte, Iruñan martxan jarri zuten inauteria. Ze inauteri urbanoa da eta hirian gertatzen den inauterioa da. Parteak ez ditute esplikatuko luze joko lukelako, baina funtsean egiten duguna da eskea, auzoz auzo, ez baserriz baserri, baizik eta hirikoa denez baserriko eskeako dauzkagu Añorgan, eta oso garrantzitsua iruditzen egun hiriko edo zea urbano horretan egitea eskea, Añorgaren azpi auzoetan eskea egitea, eta gero egiten da horrelako azken emanaldi nagusi bat Añorgako plazan. Gaurko gaia da herritarrak zientzian inplikatzen, ondo gaizki aria espaldi manaiz bintzat, eta oso garrantzitsua iruditzen zait martxan jarri genunean ardurak eta rolak banatzea. Lehen rolak aipatzen ditun, eta rol horiek garrantzitsua dira, bai inauteriko personaien barruan, baina baita prozesuan bertan, prestaketan. Eta orain azaldu duan hau behin eta berriz azaltzen saiatu ginen, baina
dena eman da, dena eman gabe. Hau da, kontzeptuak azaldu, egin nahi dugun hori azaldu, mozorrei buruzko azalpenak eman, baina dena azaldu gabe. Eta hor sartzen da herritarren sormena eta hor bihurtzen dugu ikertzaile, bai? Egin nahi dugun horren kontzeptua eman, baina mozorroaren prestaketa adibidez askoren kasuan beraien esku utzita. Eta hor aktibatzen ditugu herritarrak eta benetan emaitzak ederrak izan zian, esaten bezala espektatibak gainditu egiten dira. Eta horra sortu genuen, arpetzen dugun moduan, inoteri berri bat, tradizioz jasotako elementuekin. 100 piko auzotar, adin askotakoak, lehen esaten nuen eskualdearen garrantzia, gure kasuan Donostialdean eta Inorgan bereziki eta gentrifikazioa hor gainean daukagun mamua kontuan izan da, oso garrantzitsua da belaunaldien arteko kontaktua. Eta belaunaldien artean gauzak egitea eta antolatzea. Orduan, horrelako ekimen bat, sartzen dian dantza taldea, auzo elkarteak, elkartea bera udaletxe funtzioa betetzen duna, oso garrantzitsua da. Hemen ikusten duzu, adibidez, pertsonei nagusitakoak bihurtu genuen Zaldieroaren gizon jakintxua, bai? Ai, klaro, ari nahi zemendikan pasatzen, barkatu. Hori da, egun bat herritarrek hartu zuten parte, hor ikusten zuen, Añorga ez dut esan, baina auzo industrial edo postindustrial bada, eta hiria, baina orain Donostiaren hiri eredua nahiko eztabaida sutsua da, eta iristen ari zaigu eredu hori. Eta, hor dauzkazu. Hor dauzkazue, bakoitzak egin zituen bere mozorroak, pertsonai nagusitako atzan safari batera zijoan gia turistiko bat, horre Zaldieroren gizon jakintxuaren mamu hor dago. Bestetik, eta oso garrantzitsua iruditzen zaiten ikastetxea, kasu honetan Amazorrain ikastola inplikatzea auzoaren dinamikan. Hala dago, baina batez ere LH sortu zanetik, hau da, ikasleak 14 urtekin beharren, 12 urtekin auzotik ateratze hortatik, eta Añorga daukan nolabaiteko lotarako auzo parte hori gutxitzeko Amazorrain ikastolako ikasleekin planteatu genuen soka dantza bat egitea. Hau da, 12 urterekin auzoa ikastola utziko duten ikasleekin. Eta helburua oso xumea zen, konturatzen gera, transmisioa ustez herrian naturalki gertatzen den hori gaur egun ez dela hain naturalki gertatzen, eta hor gutxienez ikastetxeek eta bintzate Añorga bezalako oso txikitan duten garrantziagatik minututxo bat barkatu. Uzatu naiz. Importantea zala, ikasleek, naiz eta beste inongo referentziarik ez duki, taldea irudikatzen duen eta tradizioan daukagun elementu bat Euskal Herriko herrigunetan hori bizitzea eta hori dena bizi berritzea beraien gorputzetik eta beraiek prestatutako eta egindako sokadantza batetik. Eta hori gainera, ez ikastolan, baizik eta bizirik dagoen, pixkanak kasuntan berakai joan festa bat bizi berritzen. Baita ere, eremu geografikoa sartzen zaigu jokoan. Eta bai, azken gauza bai esanen nuke, ze importantea iruditzen zait. Hau denak prozesu luzeak dira eta ez nuke ahaztu nahi festaren garrantzia, bai? Gazte txorixo bokai bat eman genien eta listo, baina helduekin festa itzela egin genuen. Eta festa hori oso garrantzitsua da, ze festa horretan rekuberatzen da nik galdutako memoria ditzen diotena. Alegia, hilabetetan prestatu dezun hori, bat batean ikusten duzu eginda,
ia irudikatzen etzen hori, eta konturatzen zea ze dimensio daukan, eta gaina festa daukan eferveszentzia horretan, eta auzotarrekin hasten zera horren errelatoa egiten, eta errelato hori da guk jarri genuen helburuaren gakoa, eta helburua da esaldiak hastea hurrengo urtean. Ze hurrengo urtean hasten baldin badira esan nahi du, ja hemen dagoela, buruan dagoela, eta gehiago egiteko gogoa dagoela. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gari, lehenengo izateren abantailaz disfrutatu duzu, goiz hasi gehalako eta gero emango digu hitz egiteko sormena eta ikerketaren arteko erlazio horrek ere. Bigarren, Ane Olabarriak edukiko dugu. Bera lehen hezkuntzan graduatua da eta eskola jazarpenean masterduna. Eta orain EHUko doktore gaia da. Bere ikerketarloa gaur egungo eta etorkizuneko irakasleen formakuntza dialogiko, bai? Dialogikoaren bertan datza, bullyinga edo indarkeria zero ardatza izanik. Orduan, Ane, bakizu, 7 minutu dituzu, eta gero galderatxo zehatzen badalima dago, estela utziko egu gerorako. Aurrera, eskerrik asko. Aberretzaten azten ez zitzuten. Eskerrik asko da noi, egunon, eskerrik asko Aitor baita aurkezpenatik. Eta, beak esan dizuen bezala, ni Ane Olabarria naiz, eta gaur herritarrak ikerketan inplikatzen edo izenburupiain hitzengo dizuet. Azteko gustatu zuten azpimarratzi ez, zientzien, eta, aipa dugu ez, baina zientzien eta herritarran arteko elkarrizketan garrantzia. Gaina ez da bakarrik hori garrantzitsu, baizik eta zientzien aurrerapenan onurak herritar guztiei iriztie eskubide bada. Hemen giza eskubide unibertsal deklarazioen 27. artikuluak nahiko oso argi uzteu, irakurringo dizuet. Denok daukagu komunitatearen kultur, bizitzan askatasun osoz parte hartzeko eskubidea. Arteak gozatzeko eskubidea, eta baita aurrerapen zientifikoek partekatzeko eta haien onura jasotzeko eskubidea ere. Eta baita gustako ziten azpimarratzi ez, elkartruke hori bai zientzien da herritarran elkartruke hori ze garrantzitsua berdintasunezko elkarrizketa baten bitartez egitea, hau da dialogo igualitario igual entzungo zenuten, berdintasunezko elkarrizketa. Eta ze esan nahi du berdintasunezko elkarrizketa bat? Beti argudiotan oinarritzea, eta ez boterien oinarritzea. Hau da, argumentu honenak pixua izetie edo irabaztie izango genuke, eta ez ze pertsonak esan duen edo ze katedratiko edo ze pertsona indartsu edo boteritxuk esan duen, ezta? Hau da, argumentutan oinarritzea. Honen harira, nire esperientzia kontako izuet, duela hilabete batzuk All Interact izeneko proiektu baten honitzen lanien, eta gero, Oinozko Jaurlaritzako kontratukin hau, eta kolabora egiten noizin behin. Proiektu hau 2020an hasi zen, eta 2023an amaitu da, nahiz eta gaur egun martxan jarraitzen. Amaierako konferentzia ontsa izan da, martxoak 27an Bruselasen, Europako Parlamentuen, han izan ginen, oso polita izan zen. Eta, proiektu honen IP edo ikerketa burue Ramon Fletxa da, ez dakit ezautuko zuen edo bere izena entzungo zenuten, bea bilbotarra da, hemengo da. Eta, proiektu hau ideia bat iteko, Europar proiektua da, eta €1.000.000 gora jaso zeben proiektu hau burutzeko. Ez deta ipau, Ramon zautzeztu noantzat, Google Scholarren zitauena da 2 modalitatetan, inpaktu soziala eta genero indarkeria. Gaur egun 2 gai oso garrantzitsu. Eta, All Interacten ardatz edo helburu nagusia hori izan ez, gaur justu gaurko gaiekin primeran datorkigu ez, herritarrak zientzien inplikatzei buruz. Eta horri esker edo hori ardatz hartuta, 2 plataforma sortu zituzten. Batek
zuen ezkerrekuk bai, lehenengoek, Safo izena du, eta genero kontuek lantzeitu edo ikertzeitu, esango genuke, eta bestie, berdie, Adiaiana izena du, eta hezkuntzako kontuek agertzeie bi plataforma hauetan, plataforma horretan. Bi plataforma hauek doakuk die, irekile die, edozein momentutan sartu aldezue mugikorrekin, tabletakin, dana dalakoe. Hori bai, ingelez ez daude, baina gaur egun dazkeun teknologiekin momentu batien gaztelera pasalekeu, edo itzultzaile automatiko marabilloso horietako baten, euskeraz, edo nahi duen hizkuntzatan, daiko informazioa. Eta bi plataforma hauen helburu da, evidentziek eta buluek bereiztie. Ikerketak zer esategu, azkenen gizartien danok opinatze dugu, danok iritzi emateu, eta ondo dago, baina, klaro, zer da, ikerketak zer esategu, eta hori gizartie iriztie, o herritarrei irizti, oso garrantzitsua. Eta baita ere, leheno aipaizuetena, berdintasunezko elkarrizketan iti da gaku, ez? Orduen, hobeto ulertzeko adibide banan jarriko izuet, lehenengo Safo buruzko adibide jarriko izuet, eta, gogoratzetan, bai. Hemen dakegu gai pixka bat kritiko edo, eta nola funtzionatzen honek, ez? Edo zein herritarrek, gutako norbaitek, jartzu plataforma hontan baieztapen bat. Izenlek baiez bezala edo ezetz, kasu hontan dakegu ezetz bezala, ez? El amor no mata edo maitasunak ez du hiltzen. Guazen ikustea bez, pertsona honek zer ezate egon. Atxikitzeitu hor 5 artikulu zientifiko, ez da ondo ikusiko hor, baina jartzeu izenburue, artikulu zientifiko goi mailako aldizkari top horietan publikautakoek, beak ezate hori evidentzia badala, oda egile dela, eta iruzkin bat uztegu. Hor edozein pertsona herritar sartzea, ikusi du baieztapena, eta komentatzeko aukera dake. Eta hor dakegu, behien, iruzkin bat, non pertsona batek ezategu, herritar batek ezategu, hori engainu badala, hor gorriz azpimarretez, esto es un engaño jartzegu. Hau ez dala egile, eta bere iritzi emategu, ez esanez, maitasune bai hiltzeula, romantizismo horrek, eta jarraien, beste bi pertsona agertzei ezaten ezetz. Hau evidentzi badala, oso ikertu da hola, eta argi da hola maitasunek ez dura hiltzen, ez? Hiltzen dala, Roman indarkeriazko harremanak, maitasunetik oso urrun gelditzeienak. Eta orduen, jatzera konklusioa, zientziek aspaldianik esan duna, hori evidentzi badala, maitasunek ez dura hiltzen, eta esan dako ez, hiltzeunak, o akatzeunak, beste harreman monta batzu dira. Eta amaitzeko, Adiaiana plataformako beste adibidea jarriko izuet, pilo batzu da nik hauek aukera ditut, baina ikusi aldezue, asko da. Eta herritar batek esategu, a la comunidad gitana no le interesan los estudios de sus hijos e hijas. Hau da, hijito komunitateari ez zaio interesatzen behaien seme-alaban ikasketak edo hezkuntza. 5 artikulu zientifikoa txikitzea izkigu, 5 edo 6. Ezatu hori hoax edo bulo bat dala, hau da ez dala egile, ez dala evidentzi zientifikok abalatzen hori egile dala, justu kontrakoa, eta iruzkin bat ustegu. Eta, jarraien, komentaio iruzkin gehiago daude, baina honek bi hauek aukera ditu, zerbait jartzetik. Bi pertsona hauek, artikulu zientifiko batzuk atxikitza izkigu, baita mailako aldizkaritan publikauta daudenak, nun ezate be, arrazoi dakela hori bulo bat dala, gaina oso kaltegarria dala gure gizartien olako buloek zabaltzie, eta, gaina oso arrazista da ez, baina, bulo bada, argi ustele ez, artikuloiek. Eta orduen, iristera konklusioa edo azken soluzioa, konklusioa, hori bulo badala eta ez dara gehiago. Eta, hola funtzionatze bi plataforma hauek. Batez eskolatan lehen hezkuntzan erabilizen dituzte ikasliek bai, baitare behaiek zientzira ekartzeko pixka. Baina, Adiaiana adibidez, hezkuntza lotutako plataforma da danez, klaustrotan irakasle askok erabili izan deben plataforma da, ze hor hainbat gai daude, ikasgaiek, nola formau, ikasliek, gai asko ikutze ditu. Eta hoxe izan da nire aurkezpena, eta gero edo zalantza bat baldin makezu, prest erantzuteko, mi esker. Gero denboratxo bat edukiko dugu hitz egiteko, eta jarraitzeko azken aurkezpena edukiko dugu,
Igorra edo aurkeztuko du orain. Soziologia politikoan lizentziatua eta zientzia politikoetan doktorea. Gaur egun gizarte, politika eta kultura doktoratza programaren zuzendaria okerrez banago, ezta? Eta parte hartuz taldeko ikerlari nagusia da bera. Orduan, azunean, aurrea. Bueno, pues eskerrik asko gomitagatik, placer bat da tartetxo bat aurkitzea burokraziatik haratago irtetzeko eta zuekin konpartitzeko. Guke parte hartu zen askotan erabiltzen dugun ikerketa eredua da ikerketa ekintza parte hartzailea. Eta horrek suposatzen du aldaketa bat, eta batzuk. Lehenik eta behin ikerketa nola ikusten dugu, ikerketa kokatuta dago. Eta kokatuta egoteak suposatzen du ez garela aingeruak, ikuspegi subjektiboak ditugu eta hori mahai gainean jarri behar da. Ikerketa egiterakoan baditugu interesak, unibertsitatean, pertsonalak, gizon edo emazkumezkoak, eta horiek ere mahai gainean jarri behar direla. Orduan, kokapena importantea bada, hasteko modu bat da. Honekin lotuta kokapena ez da bakarrik nondik hasten garen, baizik eta nora joan nahi dugun. Eta kokapen horretan, gure planteamendua da, gure ibilbidea beste gizarte batera joan beharko dela, eta zientzia gizartearen aldaketaren alde edo bultzatzaile edo laguntzaile izan behar dela. Horrek esan nahi du gure ikerketa baloreetan oinarrituta dagoela. Bigarren hitza, ekintza, eta honekin guztiz lotuta dago. Ez da bakarrik ikertzea, baizik eta ikerketa ekintza egitea. Eta horrek suposatzen du ekintza horretan, lehenik eta behin gure helburua dela berdintasuna, bigarren helburua izango dela justizia, baina batez ere horren atzean dagoena da agentzia lortzea. Eta hori dago hirugarren hitzarekin lotuta, ikerketa ekintza parte hartzailea. Zeren eta parte hartzaile ikuspuntu horrek ematen du aldaketa epistemologiko bat. Guk ez dugu egiten lan objektuekin, guk egiten dugu lan subjektuekin. Orduan, ekintzekin lortzen dugu objektuak subjektu da pasatzea. Hau guztia kontuan hartuta, eta badaude batzuk hitz hauek, hitz hauekin jokatzen dituztela, badago ikerketa ekintza, badago ikerketa ekintza parte hartzailea. Nik azalduko dudan dinamika da ikerketa ekintza parte hartzaile feminista. Gehitu dugu beste gako bat, ez dugu kendu gako bat, gehitzen ditugu gakoak. Zer suposatzen du ikerketa ekintza parte hartzaileak? Parte hartzailea egitea. Alde batetik, zan behar da, guk ere zientzia egiten dugu. Eta zientzia egiteko oso zehatzak izan behar gara. Ardura oso potentea da. Subjektuekin aritzea izugarrizko karga da. Eta horrek suposatzen du objektuekin konparatuta baliabide eta ziurtasun metodologiko gehiago jarri behar duzula mahai gainean. Zentzu honetan, planteamendu metodologikoa izugarrizko garrantzia dauka. Baina ez da bakarrik ze teknikak erabiltzen ditugun. Ze ikerketa ekintza parte hartzaile batean eta azalduko dudan ereduan ikuspegi kuantitatiboa, teknika kuantitatiboak, teknika kualitatiboak, teknika formatiboak eta teknika performatiboak eta teknika parte hartzaileak erabilitugu. Ez bat, baizik eta bostak. Ikuspegi metodologikoa ikerketa parte hartzaileari irudikatzeko beti erabiltzen dugu infernuaren auzpoaren irudia. Infernuaren auzpoa edo trikitriza musika ateratzeko lehenik eta behin haizea hartu behar du. Haizerik gabe ez dago musikarik. Orduan ikerketa ekintza parte hartzaileren fase guztietan badaude bi momentu. Irekitze prozesuak eta iste prozesuak. Eta faseak izango dira ikerketaren diseinua, diagnosia, proposamenak, ekintza, ebaluazioa.
baina fase guzti horietan beti egon behar dugu planteamendu metodologiko berdina, haizea hartu musika ateratzeko. Irekitze prozesuetan edo irekitze faseetan, esan bezala teknika guztiak erabili ditugu. Zertarako irekitzen dugu? Minak azalarazteko, begirada desberdinak mahai gainean jartzeko, arazo baten atzean dagoen arlo guztiak kontuan hartzeko, eta batez ere ausenteak, ikerketatik ausenteak direnak eta gizartean ausenteak direnak bereganatzeko. Iste prozesuak aldiz kontsentsuak ateratzeko dira. Orduan, lortzen badugu haizea, gero musika irtengo da fase bakoitzean. Hori egiteko antolaketa behar da. Antolaketa prozesuan ikerketa ekintza parte hartzailea ez da herritarrak bereganatzea, da herritarrekin ikerketa uztartzea. Eta horrek suposatzen du parte hartzaileak edo herritarrak ikerketaren diseinuan ere egon beharko dira. Guk egon eduki ahal dugu planteamendu bat, baina ikerketa ekintza parte hartzailean gure planteamendua agenteekin moldatuko da. Bi ardatz horiek, ireki eta itxi eta antolakuntza, bi titularetara eramaten gaituzte. Metodologia nitik gura pasatu behar da. Nire minetik, nire ikuspuntutik gure planteamenduetara. Eta bigarrena, antolakuntza suposatzen du jende asko gauza gutxi egiten, eta ez jende gutxi gauza asko egiten. Hori da, ezta? Beno, bukatu zait denbora, baina azalduko dut tita batean zer egin dugun unibertsitatean. Genero desberdintasunak ikasi nahi, aztertu nahi genuen, hemen dago Mila taldean dagoela eta daramagula urte. Hasieran ez genekien zer ikasi nahi genuen, baina bidean konturatu ginen bazegoela hutsune bat. Eta hutsune bat zen inork ez duela aztertu ikasleen arteko genero desberdintasunak bere bizitza akademikoan. Beti interesgarria da poteretsuena, eta beti aztertuko dugu irakasleok zer egin ahal dugun, baina konturatu ginen bazegoela izugarrizko hutsune, inork ez zuela begiratu, eta hutsune hori zen inork ez zion galdetu, demonios, inork ez dio galdetu ikasleei zer gertatzen da. Eta batean konturatu ginen ikasleen arteko harremanak bazen doela izugarrizko desberdintasunak. Eta nik lan kooperatibo egiten dut klasean, baina nik ezin dut talde guztiak begiratu. Orduan inork ez badu begiratzen, genero zer, desagertzen da? Ez. Genero ez da kontrolatzen. Horretarako hainbat gauza egin ditugu. Lehenengo fasea, proiektua diseinatu genuen, gero, diagnosi fasean hainbat ekintza egin genituen, inkesta bat ikusteko ze puntoraino generoaren aldeko jarrera bat zegoen ikasleen artean, ikusteko generoa non zegoen, eta ez zegoen, irakaskuntza gidetan, ikasteko zer gertatzen zen, eta hain konturatu ginen arazorik larriena ikasleen arteko harremanetan zegoela. Hori egin ostean, itzi genuen diagnosia mastera mailerako lan batekin, eta han genero normak aztertu genituen. Erresponsabilitatea, diskrezioa, empatia, batzuk eramaten dute neskak arazoak izateko publikoan hitz egiteko, eta besteak eramaten dute neskak lan zama gehiago hartzeko. Eta horren atzean dagoena zer dago? Ebaluazio txarra. Egiten ez dena ez da ikusten, eta ikusten dena gaizki ebalatzen da. Bigarren fasoa izan zen proposamenak egitea, eta horretarako talde eragile bat antolatu genuen. Talde eragile horretan fakultateko 10 neska egon ziren, esparru seguru batean, gizonez gabeko esparru batean, eta urte batean egon ziren barne hausnarketa egiten, formakuntza jasotzen, proposamenak testatzen, testak egiten, eta gakoa eta galdera zen, posible litzateke ikerketa ekintza parte hartzaileak lehen ereduak esaten duen bezala, pertsona hauek agente, sujeto izatea
genero desberdintasunaren kudeaketak gelara eramateko autonomiarekin, eta zer esan ziguten? Ez. Badaude arrazoi interesgarriak. Eta bueltatu ziguten responsabilitatea irakaslei. Orduan, 3. fasean zer egin dugu? Diagnostikatzeko eta gestionatzeko herramientak diseinatzea. Esango dizut, egin duguna, orain arte, eta egingo duguna, posible bada. Politika zientziako graduan 4 test pasatu ditugu. Impostoraren sindromerena, ikasketa estiloarena, kompetentzia kooperatiboaren valorazioarena, eta denbora eta lanaren errepartoarena. Ez da esan behar, 4 test horietan argi geratzen dela, generoa izugarrizko garrantzia daukala. Datu bat aipatzekotan, impostoraren sindromearen balore oso gogorrak badaukate gure ikasleko 45% emakumeen artean, bakarrik 8% gizonen artean. Zer egin nahi dugun? Hurrengo pauso izango litzateke diagnosi honekin jarraitzen. Beste graduetan test horiek mahai gainean jartzen. Ikasleak gero ispilu bat izateko lantaldeetan konparatzeko graduaren datuak haien taldeko datuekin. Eta hortik erantzunak jasotzeko. Bigarren dinamika. Egin nahi genuke asanblada deliberatiboak. Orain modan dauden asanblada deliberatiboak egin nahi ditugu ikasleekin. Eta ikasleak aztertu zeintzuk dira arazoak, formakuntza jaso, gakoak irudikatu eta proposamenak egin instituzioetara bideratzeko. Eta azken pausua. Hortik sortutako, formatutako eta bereganatutako, uztartutako emakumeekin mentoria prozesu bat egiten. 4. kurtsoko emakume feminista formatuak mentoreak izateko unibertsitatean sartzen diren berri sartuta diren beste emakumeekin egoteko lan por pares eta horrela aber zenolako bidaia egiten duten. Bata zeo zer jakingo du generoari, bestea ez daki eta haien arteko uztardura izango da helburua. Ikerketa ekintza parte hartzailearen planteamendua zer da? Ahal den neurrian guk daukagu baliabideak kotxe bat montatzeko. Eta ikerketa parte hartzaile prozesu baten ostean kotxe mahai gainean jartzen dugu edo bidean jartzen dugu nork gizarteak edo zentzu honetan ikasleak beraiek gubarik aurrera eramateko. Eta hori da guztia. Nik eta behin demoratxo bat utziko gaber publikoko norbaitek edo galdera zehatzen bat egin nahi duen edo hausnarketaren bat, edo estela hasiko gea hemendikan galdera botatzen. Ez? Venga, ni hasiko naiz orduan. Komentatu da, behin baina gehiagotan metodologia zientifikoaren zehaztasun hori eta gero sormenaren talka hori badagola, ezta? Askotan nik uste, eta komentatu da, botere harreman horiek daudela eta batzutan agian akademia edo zientzia ikusten da puntu baten eta herritarrak beste baten, ezta? Orduan, zuek nola ikusten dezute talka hori nola lausotu daitekeen, metodologia zehatza batzutan behar da, baina sormena alde batera utzi gabe. Nazuten gainean. Horrela. Ez dakit, zaila egiten zaiz eremu akademikoan gaude, eta ni ez nator zehazki hortik, ibinez pixka baina ez. Nire ustez gerturatzeko modua lehen horregatik pixka eta ipatu dut ez. Niretzako zirkuito berean daudela sormena eta ikerketa, eta ikerketak badu, eta zuke divergentziaz eta konvergentziaz hitz egiten zenuen, dauzka parte nolabait esateko itxi, arautu eta markatu batzuk, baina teoria guztiak sormenetik formulatzen dira, eta ikerketa bat martxan jartzeko deitu jozu intuizioa, deitu jozu sormena, bakutzak nahi terminoa erabiliko du, baina beti badago, eta gainean nik horrela ulertzen dut, eta horrela azaldu izan digute, zuke marko bat definitu behar dezu, hori aztertu, eta horremetan zerbait berria edo aportatu behar dezu, eta sormenik gabe hori ez da posible. Orduan,
Bueno, nik askotan sormen aplikatua edo erabiltzen duten nire buruari gauza hauek esplikatzeko, ez? Askotan sormena arte sorkuntzakin lortzen dugu, baina sormena ondo sobran dago esatea, kontzeptu asko zabalagoa da. Orduan, nik uste gakoa hor dagoela, ez? Sormenaren kontzeptu zabal bat eta aplikagarri bat, aplikatzea. Bai, esate baterako badirudi metodo zientifikoa dituela bere irizpide oso zehatzak, baina nik beti pentsatzen dut zein da helburua, bidea edo helmuga, eta nik uste dut izan behar dela helmuga, bidea kontuan hartuta noski. Orduan bidean sormena izugarrizko garrantzia izan du, esate baterako. Erabili dugun teknika bat, edo erabili duten teknika bat, minen mapa korporala ikasleekin. Ikasleek pentsatzen dute hitz egiten ez dutenean, hori arazo partikular bat dela. Baina minen mapa korporalean jartzen baldin baduzu sentimendu horiek zer ikusiko duzu. Emakume guztiak bere gorputzan izango dituztela minen adibide bat edo minen lokalizazio bat, gorriz jartzea, tripako mina, eskuen izerdia. Orduan, dinamika honekin ikusten duguna da gure arazoa ez dela partikularra baizik eta publikoa. Eta hori uste dut sormenetik sortutako dinamika bat dela. Edo deribak, gauzak diagnostikatzeko paseoetan James Jacobek ondo bazekien gauza asko ikasten ditugu. Edo mentoria prozesuan buruan daukaguna bidai kuadernoa, eta bidai kuaderno horretan jaso aldugun informazioa izugarrizko balorea izan aldu. Ez da elkarrizketa bat, da bien arteko esparru seguruan egindako bidai baten errelatoa. Eta hori kodifikatu aldugu en vivo rekin, eta gero ja estatistikarekin datuak lortzea goi-mailako aldizkariak publikatzea artikuluak. Baina bidean lortu dugu holako esperientzia oso potentea, pentsatzen dugu bizitza aldatu alduena. Eta horren harira adibidez, ez du komentatuzu berdintasun elkarrizketa baten eman behar dela, beharko dan edo, berdintasun elkarrizketa baten eman behar dela herritar zientzia hori, ezta? Azkenean boterea eta argudioa kontraesan hori ere, eta horren harira nola uste duzute, aberasten dula lan akademiko-zientifiko hori nola aberasten da herritarrak inplikatzearekin, prozesu horretan parte hartzarekin. Lehen azaletan bezala ez, zientziek herritarrak berditu eta herritarrak zientzia berdu ez. Orduan, ondala gutxi parte hartu nuen beste ikerketa baten, eta junginen eskola batea, Bartzelonako eskola bat nahiko desfavorezitu edo, eta aurreko urtean izan zago, eta proposabenien bertako zuzendaiei nahi altzeben tertulia dialogiko-pedagogikotan parte hartzia. Eta ez behaiek, nahizunak, ez bakarrik irakasli, baita ikastetxe hortako gurasoek, amak edo aitak edo. Eta, zuzendaien hasierako inpresio izan zen, nire eskolako amak edo aitak tertulia pedagogiko dialogikotan parte hartzea, hau da, artikuluk irakurtze, zen, como pixka imposible ikuste zuen, ez? Eta, hasieran apuntau ziren bi ama, gero hiru, gero lau, gero baita behaien artean jutezin komentatzen, artikulu horiek web-websaien zen daude atxikituta, esan artikulu potenti dira, edo JCR, eta hori ingenitun ingelezetik gaztelera pasaz, gehienak, nik uste inorrek etzekila ingelezez, edo igual norbaite bai, eta gero urte bat eta gero junginen datuk biltza, behi elkarrizketak itea, pasadat izan zen. Emakume, danok emozionatu buka genuen, ze hori emakumeek momentuz amak bakarrik apuntazien, eta hori esatezegoen behaiek bizien ez zebela imaginako
justu egunkari bat irakurtzen, imaginau aldizkari olako artikuluk irakurtzen, horrei buruz debatitzen, hasieran hori, imposible ikuste zen esatezen, hau nik irakurtze hurrengo eguneako eta konpartizinik, ze aportako izuet, pilo bat aportaigu ez. Orduen, pasabat izentzan bai guretzat, bai behientzat, eta hola anekdota bezala ez, ama batek justu ustet unibertsitatean bat bakarrik egon da zehola, ama bat, enfermera zen, eta bek esan zuen, hau esker, aurten master bate apuntan ez. Tertulia hori esker eta ikusiz, gai naizela eta, interes hori piztu zat eta ikasten hazen ez berriro. Ez dakit, pasabat izentzan. Bestela, azkenean nik uste aurreitzi horiek ere oztopo eta muga izan daitezkela zientzia herrita da egiteko. Zer beste oztopo edo beste muga ikusi dituzu zuek herritarrekin partaidetza horretan? Bat okurritzen. Igual, batzutan gure aldetik ere, akademia edo zientziatik ere. Aurreiritziak adibidez nik uste oztopotako bat izaten dela. Bueno, gauza asko ikusten dituzu eta gauza bat aipatzekotan gu konturatu ginen emakume ikasle horiekin landu ostean eta esanez zer zen publikoa, pribatua, produktiboa, reproduktiboa, razionala eta emozionala, eta haiek esan ziguten, segondo Igor, soziologia eta politika zientziako graduko irakasle guztiak lehenengo kurtsoan gizonak dira. Horregan, guk daukagu gauza asko esateko, baina askotan ez ditugu ikusten eta haiekin lortzen dugu ikusten. Edo nork bidaltzen duen lana. Eta gauza horiek ez ditugu baloratzen. Eta gero oztopoa beti da denbora, beste oztopo bat da estraktibismoa, eta baita ere nik uste dut beste oztopo bat dela instrumentalizazioa. Eta agian larriena da instrumentalizazioarena. Ze instrumentalizazioaren ikuspuntutik ez dago denboraren arazoa eta estraktibismoa da helburua. Orduan nik uste dut ondo jakin beharko genuke nola egin erortzeko arazo horietan eta batez ere nola egin gauzak denborarekin. Nik pentsatzen dut lan hau artesanala izan behar dela. Eta helburuak bideak markatzen ditu eta ez kurtsoa edo urtea. Bai, ados, nik lehen igual bukaeran erdi humorez edo festaren garrantzia aipatu dut, baina humorez baina serio, esan onura bat ikusi eta onura zuzena, igual horrela betuta gaudelako, itzein dezakegu nahi gaina luze konsumoan gizarteaz, baina zerbait planteatu edo proposatu berdin ikerketa bat edo berdin olako ekimen bat, onura bat, alegia galdera, eta baita ze emango egin nahi ez, edo ze ateratzen den nik ontatik. Zuk bai, zure egoa elikatzen duzu, edo zure ikerketa paketatzen duzu, baina nik ze ateratzen dut. Orduan, tontakeria bat dirudi ere, pasatzen dituzu ez dakizen bat hilabete, eta pasatzen dituzu jendean atzetik gauza bat egiten, antolatzen, gauzak nola baita esateko eskatzen, eta gero hori horrez balen badago, ez dakit duen nintzen katarsis estortzen dintzai, baina nolako festa bat hori ospatzeko eta konpartitzeko gune bat, urrengo urtean edo berdin du beste noiz betolako zerbait egin nahi baldin baduzu askoz gehiago kostatuko zaizu orain bukaera baldin bada onura edo zerbait jasotako sensazio hori urrengo implikazioa lortuko duzu, ez? Eta ikerketaren ikuspegitik lehen horretik aipatzen duen galtutako memoriarena, ez? Nolabait ikertzaile bihurtzea herritarrak gauza planteatu, baina hau nola da, esango ezkizut klabeak, baina zuk egingo zu, eta hori akuilu bada. Eta akuilu hori bukaerako festa, ospakizuna
hizketaldia, berdin du kafe bat hartzea baldin bada ere, hori gutxienez atera baldin badu, zentzua ikusten dionik horri, funtzio soziala aipatzea horrelakotan. Ze funtzio sozial betetzen du, bintzat guk kulturgintzan eta tradizioan munduan gabiltzanak, egiten dugun horrek bete behar funtzio sozial bat. Soziala edo analakoa, baina ez baldin badu betetzen zaila. Eta ikerketak galderara itzulita, uste hortara oso atxikita egon behar du. Bueno, ez baldin badago beste galderarik, denboraz ondo goazenez, igual aprobetxatuko gu aldaketa egiteko. Nik izteko, komentatu ez dutenarekin ere, agian askotan proiektu hauetan partartzaileak pertenentzia sentimendu hori edukitzea oso garrantzitsua da eta beraien egitea proiektua, ezta? Bestela azkenean zuk esan duzun bezala ez du ezer usten gogo edo grin hori berriro egiteko eta jarraitzeko eta bueno, horrela utziko dugu gizarte zientzietako esperientziak eta jarraituko dugu aurrera urrengo saioarekin. Mila eskerrik asko.